Ustaiaren hogeta deratzi hogeta mar eta abuztuaren batean Gernikalumoko Merkatari Ostalari eta Servitzu Enpresen Elkarteak Udako Asoka edo Summer Market Asoka ospatuko du. Bertan, aire zabaleko Asoka berezionetan, deskontu handiak eskeniko dira eta mota guztietako produktuak egongo dira bertan eskuragarri. Ilea paindegi zein ostalaritzak ere parte hartuko du. Summer Market Ustaiaren hogeta bederatzean ostiralonetan hasiko da eta Ustaiaren hogeta marrean larun batez eta abuztuaren batean astelenean jarraituko du. Ostiralean hilaren hogeta eta astelenean abuztuaren batean ordutegi jarraitu izango du. Amarretatik sortzietara. Eta larun batean ustaiaren hogeta marrean amaretatik ordu bietara. Gernikako merkatari elkartuaren barruan askotariko merkataritza dago, beraz ekitaldi hau aukera ezinobea da mota guztitako produktuak aurkitzeko. Umeta agusien arropak, oinetakoak, osagarriak, poltzak, bitxiak, hostailuak, dekorazioa landareak eta bar. Gainera, esan bezala, ilapaindegi eta ostalaritzak ere hartuko du parte. Ilea paindegiek eta ostalaritzak prezio bereziak izango dituzte gurasoei erosketak errazteko. Umen gozamenerako jolasak ere antolatu dira. Hiru egunetan zehar, ari musikala egongo da, jendeari postu eta denda ezberdinetan zehar bere ibilbidean laguntzeko.